Horaz nahiko estu biliko gainez, asmoa nuen ziurtagiria soriontzeko, benetan uste dute gaurko esperientzia oso interesgarria dela, nolabaiteko arnasgune bat sortu dugula, normalean hain hurbil ez dauden bi elementu horien artean, alegia euskara eta enpresa, eta gero izango dugu denbora zorionak eta barrekoak emateko, eta orain eutz dizaiogun gaiari. Ni gaur egia esan badaukit, bozeramaile papera egite, azken finean, ni asmoa litzateke kontseiluko bazkide batzuen artean egin dugun hausnarketa baten berri ematea. Dakizuenez, kontseilua erakundea da eta besteak beste aholkularitza enpresak ere baditu, alegia lan mundua, euskaraen erabilera sustatzen dituzten aholkularitzak. Eta azkenengo urtean, ohartu egin gara, badala garaia lan mundu euskalduntzeko urrats estrategikoak abian jartzeko. Hortaz, azkenen urtean, hemen ikusten duzu zeintzuek osatzen duten gure sektorea, alegia, ia guztia ditugu hemen kanpoan, AICAEK, Emun Kooperatiba, Elugia Aholkularitza, Iberba, Artes, eta ziurtagirien elkarteak ere parte hartzen du orduan, gaurko asmoa litzateke, gure hausnarketa honek zer eman duen eta etorkizunari begirere guk zer aurre ikusten dugun benetan lan munduan urratz eraginkorrak emateko. Gure hausnarketaren lehenengo fasea burutu dugu, baina orain eta hurrengo hilabetean horren berri izango duzue, bigarren faseari ekingo diogu, azken finean guk egin dugun hausnarketa hori benetan implementatzeko. Euskal Herrian eta osagintza badakago gaitura handia hausnartzeko eta gogoetak egiteko, baina askotan garrantzitsuena da, nola implementatzen dugun guztia eta lehen esan bezala, benetan nola egiten dugun urrantz eraginkor horiek eman daitezen. Hortaz, guk egin genuen, alakoetan egiten dugun, alegia egin genuen alako egoeraren diagnosia, lan munduen euskalduntzaile dagokionez, jendien egungo baldintza ekonomikoak, sozialak, politikoak eta juridikoak lan munduaren euskalduntzean, baina nolabeteko perspektiba zein genuen, eta ikusi genuen hemendik eta 10 urtera zein egoeratan egon nahiko genuk, ezta? Eta helburu horretara iristeko orduan zenolako konpromisoak hartu beharko ditugun. Eta horren karira, badaleko 4 oinarri izan genituen buruan, ezta? Bat, herritarrek nahi dute, bigarrena, herritarren nahiari erantzunez enpresa askok autua egin dute, urratz gehiago eman behar da, eta gogoeta partekatu egin behar du. Alegia, 4 axioma egiten oinarrituz, bidiratu dugu gure hausnarketa. Bazkatu saltzen, horietako bakoitzean, zein zan guk egiten genuen irakurketa, ezta? Herritarrek nahi dute, datu batzuk hona ekarrita eta gehiagi luzatu gabe, egia da, dela gitxi, 2011an Eusko Jaurlaritzako, lehendakaritzako prospekzio soziologikoaren gabineteak zenbait datu interesgarri eman zuen, ezta? Besteak beste, hainbait oso batzu, besteak beste, eta lan munduei dagokionez, EAen, eta hori ere egia da, alegia guk egia da hausnarketa, eta gure erakundearen izaera kontu hartu, eta nazionala dela, baina ohartu gara, zentatu egin gaela Euskal Autonomia erkidegoan azken finean, bai hizkuntzen estatusai dagokionez, eta ez delako baldintza batzuei dagokionez, motorea izan daitekelako Euskal Autonomia erkidegoa lan mundua euskalduntzeari begira, baina horrek esan nahi beste lurraldeak albo batera usten ditugunik. Hortaz, ni ustez oso interesgarria da, hemen agertzen hirugarren puntua, ezta? Herritarren artean, 80% dio, kontsumitzaile eta erabiltzaileek saltoki enpresa eta administrazioen aldetik euskara zein gaztelaniaz artatuak izateko eskubidea da dutela. Alegia, badago nolabaiteko kontzientzia bat herritarren artean non erakusten duten herritarrok eta kontsumitzaile euskaldunok badakagula eskubidea gure hizkuntzan eta herri honetako berezko hizkuntzan zerbitzua jasotzeko. Alegia, herri gogo hori existitzen dela, eta noski horrek gero neurri eraginkorrak hartzeko lagundu egingo digu. Bigarren axioma edo, herritarren nahiari erantzunez, enpresa askok autua egin dutan. Nik uste hori ere azpimarratu behar dugula. Askotan badirudi, ez lan mundua euskalduntzea hitz egiten dugunean, beti ere, ez dakit ez, negarrez ari gala ez, ze gutxi egin den, edo haindik zenbat falta dan, baina nik uste dut, botila kasu honetan, erdi betetara ikusi behar dugula. Alegia, hemen da kasue, bai Euskara Planen bilakaera, bai Euskara Plana duten enpresetan diaruten langileak azkenengo urteetan, eta egia da azkenengo 2 urteetan, hainbat enpresak ekin diola bide honi, ezta? Azken finean, bezero euskaldunen gana heltzeko konpromisoa hartu dutela, gizarte erantzukizunez jokatzeko konpromiso hartu dutela, langileak motibatzeko eta inguruneari balio erantzi bat eskaintzeko hainbat neurri hartu dutela. Alegia, enpresa batzuko ohartu dira zerbitzuak eta beraien produktuak euskaraz eskaintzeak horrek ere
negozio aukerak handitu aldituela. Gainera horrekin, bezeroaren gandik hurbilago daude, eta nolabait bezeroen fidelizazio bat lortzen dute. Hortaz, nik uste dut hori ere badala azpimarragarria, eta nik uste dut, gaur horrenbeste jende eta horrenbeste enpresa ikusteak ere hori erakusten digu. Azken finean, izan dela enpresen aldetik azkenengo urteetan konpromisoa, inolako bete beharrik hori egiteko, baina betalako konpromisoa urratsak emateko lan mundu euskalduntzari begira. Eta alde horretatik beti izan dugu, zoriondu behar ditugula enpresaile guztiak azken 20 urteetan egindako esfortzuaren gatita. Ikusten duzuenez, gero eta enpresa gehiago dira. Esango duzu, ze positibo dagoen, Paul. Gero hartzen badugu, enpresen unibertsoa Euskal Autonomia Erkidegoan, hartzen gara oso portzentaje txikia dela. Baina, ni beste puntu horrekin geratzen. Benetan, neurri batean, enpresek erantzun diotela lehen aipatu dugun herritarren nahiari. Baina horraz gehiago eman behar da. Zain dut, azkenengo 20 urteetan ikusi dugu zein izan bilakaera, baina lan munduaren ozean horretan sartzen bagara, badakigu hori irla txiki bat besterik ez da. Alegia, oraingo tempusei jarraitzen badiegu, egia esan, ez dugula lortuko epe onargarri batean, besteak beste, kontsumitzaile euskadunen eskubideak bermatzea. Gure ustez horre badakate zerikusia indarrean dauden hizkuntza politikek. Ez dute lortu azkenean, eremu sozioekonomikoan herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea. Alegia, adibidez, beste eremu batzuetan esfortzu eta inbertsioak egon dira, adibidez, hezkuntzan, eta hor, bai euskalgintzatik, bai zera publikotik, ilusioaren bidez eta lortu da, neurri handi batean, belaunaldi berria gero eta euskaldunagoak izatea, baina egia da gero lortu ditugun euskaldun horiek ez dutela euskara lanabia. Alegia, trebatu egin ditugu, baina gero lan munduko ozeanora jausia egiten dutenean, ez dut aukerarik izan hizkuntza hori baliatzeko. Hortaz gure ustez, hizkuntza politikan ere beste oinarri batzuk egon beharko lirateke. Gu beti, halako balantza egiten dugu, hizkuntza politika hitz egiten dugunean, azken finean, hizkuntza politika, Nafarro ez egiten badugu, bargi dago hor kontrako hizkuntza politika eman dela, eta iparraldean, ez dela egon benetan, halako sustapen txikiagoan da. Euskal Autonomia Erkidegoan, balantzan jarrita normalean hemen funtzionatu du laguntzen politikak. Eta horrekin, ez dut esan nahi, eta ere, behin, ez da maien guru batean, hori izaten zelako, ea laguntza gehiagi eman den. Ez da laguntza gehiagi eman, baina politika oinarritu da laguntzetan. Alegia, enpresak lagunduko ditugu, ez dakit, normalizazio planak aurrera eraman ditzaten, eta hori ez da txarra berez. Lagundu behar dira, eta gehiago alako egoera ekonomiko batean. Baina arauak ere baliatu behar dira. Alegia, azken finean, politika egitea arautzea da, eta gure ustez, araua eta politika alde batera geratu da. Arrazoia, amaik egon daitezke, baina gure ustez hau orekatu egin behar da. Laguntzen jarretu behar da, orain laguntzen dena, baina askoz ere gehiago, baina araua ere baliatu behar da. Azken finean, agintari politikoek tresna hori dakate, benetan, gure kasuan, hizkuntza normalizazioari bultzada eman behar bazaio. Hortaz, hau dira guk aurre ikusten genituen, 3 axioma nagusienak, eta gero azkenean gogo eta partekatu. Horrekin zein esan nahi dugu. Lan mundu euskalduntzea, azkenean guztion lana eta jarduna da. Ez da ez euskalgintzaren lana, ez zera hizkuntza aholkularitzan dabiltzan erakunden lana, eta badirudi beti ere, hoiei egokitu zaiela funtzio hori, ez? Eta lan mundu euskalduntze azken finean, euskalduntze horrek hainbat sektore ukitzen ditu, sindikalgintzak, alderdi politikoak, instituzioak, enpresarien elkarteak, eta bat. Orduan, gure asmoa litzateke, behin oinarri hauek hartuta, bernola iristen garen sektore horien gana, guztien gana, guztion artea definitzeko zein izango dan, bakoitzak eman beharreko urratza. Gauza gorrela, guapurat, gure norabidea non ikusten dugu. Lehenik eta behin, espazioak euskalduntzearen garrantzia. Eta hori ere gizarteratu behar da. Azken finean, orain arte, indarran egon diran politikek indarran dia jarri dute pertsonak euskalduntzean. Eta, noski, inoiz Euskal Herria euskalduna izango da, herritarrak euskalduna direlako. Baina, akaso espazioen euskalduntzeari etzaio horren besteko garrantzirik eman. Alegia, bazirudien, behin, herritar guztiak euskaldundu ezkero, automatikoki, gure herria euskaraz biziko zela. Eta gure ez hori ez da zuzena. Alegia, herritar euskaldunak behar dira, baina gero herritar horiek espazioak beharko dituzte euskara erabiltzeko edo euskaraz bizializateko. Eta orduan arrazoi horrengatik guk esaten dugu espazioen euskalduntzeak ere nolabaiteko estrategikotasuna hartu beharko lukeela. Gero, norabidean ere, hitz egin beharko luke, lehen esan bezala, hizkuntza politikek ze funtzio bete behar duten, eta arauek ze funtzio behar duten.
Konpromisoa, badakite konpromiso hitza agertzen denean, badirudi eskaerak egiten ari gaela, baina definitu beharko genuke zein den enpresek, edo zein dien enpresek hartu beharko lituzketen konpromisoak eta langileok hartu beharrekoak. Eta gero, beste puntu, eta hortaz ere hitz egingo dugu garrantzitsua, bezeroak. Hemen hitz egin da, lehen Guillermok ere aipatu du, apur bat pertsonen portaeretan eragitea eta bartabar, eta hor ere, bezerok edo kontsumitzaileok ere badakagu zer esan, eta hor ere eragile bihur gaitezke. Horta, esan bezala, gure asmoa litzateke, hilabete batzuen buruan edo, azken finean lan mundua euskalduntzeko beharrezko oinarria definitzea eta horren garapenean lehen urratsak ematea. Horretaragoa, hausnarketa hori guztia horri begira dago, azken finean badelako, esan bezala, garaia hemen urratzera eginkorrak emateko. Eta horren barruan, gure gidalerroak edo, ekin bide horriek iteko esan ezake, batetik lan munduko sektore euskalduntze prozesuan inguratu, nik uste dut gaurko jarduna, bada horretarako urratz bat, alegia lan mundua euskalduntze prozesuan ere sartzeko. Beste puntu bat oso garrantzitsua, enpresa traktorek bete dezaketen funtzioa, alegia enpresa traktore batzuk abiatu behar dira eta horien lidergoare lortu behar dugu lan munduan, batetik erakusteko posible dela lan munduan urratzak ematea eta enpresak euskalduntzea, eta merkatuan azken finean eta gaur egun hori nahiko modan dago liderrak sortzearena, guk ere sortu behar ditugu horrelako liderrak. Horrekin batera, euskaraz kontsumitu, euskaraz lan, bai langileen eta kontsumitzaileen artean nahi hori barrenatu behar dugu, azken finean lehen esan dugu badagoela herrigogo bat, baina herrigogo orokor bat, azken finean hori ere gizarteratu behar dugu, edo helarazi behar diegu horko agente guztiei. Eta azken finean, eta azkenean, lehen esan bezala, hori badaki behin da berri errepikatuko dela, baina azken finean normalizazio prozesu bat, edo zein hizkuntzarena, bada prozesu politikoa eta prozesu soziala, alegia, eragileok badakagu gure funtzioa, baina hizkuntza politikek ere badakate bere funtzioa eta lagun dezakete. Hizkuntza bat ez da normalizatuko hizkuntza politikarekin bakarrik, baina hizkuntza bat normalizatuko bakarrik euskalgintza edo herriaren pasioaren gatik. Biak dira beharrezko, eta orduan horre neurri zuzentzaileak lortu beharko dira. Eta azken finean hor da, engranaje edo pieza kondo aukatzea. Alegia, hor egon daitezken eragile nagusienak, bai enpresak, bai enpresariak, bai sindikatua, bai langileak, eta bai kontsumitzaileak, behar horiek guztia nola aukatzen ditugun, eta horren barruan administrazioak ze funtzio beteko duen. Eta guztia, gure etxe barruan, bakizoen kontseilua badagoela bat euskaraz bizi nahi du dinamika horren barruan, azken fian gure asmoa dalako, urte batzuen buruan, benetan, alako masa sozial importante bat egotea, euskaraz biziko den masa sozial bat importantea egotea gure herrian aprobat hori ere eragile izateko, tardan guk ere diskurtso horretan kokatu dugu lan munduen euskalduntza. Azken fian, ari gara, euskaraz bizi nahi dut horren barruan, euskaraz lan egin nahi dut, euskaraz saldu nahi dut, euskaraz erosi nahi dut, marka hoien azpian. Eta hori, zer eskatzen dugu orduan? Azken fian, hau da apur bat, denborekin jastak izan nabilen, apur bat, estatus kuestioniz, esan bezala, hau da, guk egin dugun apur bat irakurketa, horren laburpena, baina orduan eragile bakoitzari ze eskatzen diogu, edo non jartzen dugu guk azpimarra. Hor ere, hartu dugu eragile nagusi bakoitzak, ikusi dugu bakoitzak, norako bidea hartu beharko lukeen. Hortaz, langilei dagokienez, gure ustez non jarri beharko lirateke indarrak, eta hor dauden eragileek zelako bide hartu beharko lukete. Balenik eta behin, azken finean, Euskal Herriko langilei badagokie euskaraz lan egiteko eskubidea, eta horren langileek ere, eskubideetan nahi horri eutxi beharko diote, hori aldarrikatu beharko dute, baina hori implementatu beharko dute, adibide bat jartzearen. Lan hitzarmenak, gaur egun egoerarekin, eta zakigu azkenean gobernuaren politiken ondoi azkenean lan hitzarmena geratuko dan hemen Espainiako estatuai dagokionez, baina adibidez, lan hitzarmenetan zein izan daiteke hor langilek egin zaketen presioa lan hitzarmenetan hizkuntzaren zehar lertosuna lortzeko. Eta hori, azken finean, horko eragilei dagokie, alegia sindikalgintzai dagokio benetan, horren aldeko apustua egitea edota,
egia da, euskaraz lan egin nahi badute, lan jarduna egikaritzeko baliabideak izan beharko dituztela. Eta noski, euskara ikasteko eskubidere bihurtu beharko da beraien aldarrikapenetarako zutabe nagusietakoa. Baina, lehen esan bezala, hau ez da eskontseiluari hemen zaudetan askoi dagokizuen funtzioa hori da, neurri handi batean sindikalgintzari dagokion lana. Horregatik, gure asmoa da eragile guztiak zipristintzea eta guztien aldarrikapen eta eginkizunetan euskararen zeharlerrotasuna bereganatzea. Enpresei dagokienez, bargi dago, eta zut enpresarian egitea ere horren arrazoia da. Gurea euskaratik egin nahi dugulako, baina azken finean, enpresa guztie dakate hizkuntza lana bez, ezta? Orduan kontua litzateke nola egingo da hizkuntzen kudeaketa, eta hor beti izan dugu, hori ekologian ikuspegitik egin beharko litzatekeela, eta baiera enpresaren gizarte erantzukizunari jarraik, eta uste du lehen Fremapekoak ere hori behin da berriro azpimarratu duela, nolabait euskararenaren zeharlerrotasun horri ez hartu euskara bezala, baizik eta gizarte erantzukizunez jardutea, horrek esan nahi du euskara ere txertatua egongo dala. Hortaz, enpresei eragingo dia, azken finean, beregin normalizazio plana garatu beharko dituztela, edo gutxien horretarako konpromisoa hartu beharko dutela. Kontsumitzaileak, gaur egun, eta lehen Guillermo gero horretaz jardun du, gure gizarte molde honek kontsumitzailea erdigunean jartzen du. Baina aldi berean, kontsumitzaileari nolabaiteko boterea ematen dio. Azken finean, kontua litzateke botere hori nola baliatzen dugun. Kontsumitzeak ere azken finean badakarrelako bere erantzukizuna. Alegia, kontsumitzeko modu batek lagun diezaioke bizikalitateari, lagun diezaioke mundu justuago bat eraikitzeari, hortaz gure kontsumo ohituren bidez ere, guk enpresen jokabidea zaritu edo zigortu aldugu. Jokabide desegokiak zigortu. Ez da orduan, benetan banderatzen badugu kontsumo arduratsuaren printzipioan hizkuntza ere integratu behar dela, horrela ere erakutsi genezake kontsumitzaileok edo kontsumitzaile euskaldunok kasu honetan badakagula gure boterea, ezta? Azken finean, hor ere, gure kontsumo harremanak hizkuntza ekologiaren ikuspegitik jorratuko genituzke. Askotan eskara hartzen, eta hori askotan entzun izan da ez, euskaldunon lobby eta bar, baina benetan, horren planteamendu serio bat egin ezkero egia da, botere ekonomiko bat bihur daiteke herritar euskalduna, eta nolabaiteko kontsumo arduratsu horrenpean jardunezkero, seguru nago eragiletza izango genukela eta jarrera batzuk aldatzeko gaitasuna izango genukela. Baina horretarako, lehenik eta bien guk geuk sinistu behar dugu eta guk geuk izan behar dugu argi iparra. Eta administrazioei dagokionez, hor bi eremu dago, alegia. Batetik, administrazioei dagokiolako gure eskubideen bermatzaile izatea, eta bestetik, administrazioa eredugarria izan behar delako. Alegia, lehen esan bezala, administrazioa da, kontsumo harremanetan ere, neurri handi batean gure eskubideen jagolea, eta horretarako korpus juridiko egoki bat garatu behar du. Alegia, arautu behar du, baina arau horiek beteko direla bermatu behar du. Azkenengo boladan ikusi dugu kontsumitzaile euskaldunoi dagokienez, arau batzu jarri, gero horren zehapenak kendu, eta horrek azkenean ze ondorio dauka, kontsumitzaile euskalduna babes gabe geratzen dela. Eta azkenean berriz ere usten dugu gure eskubideen bermea, enpresek izan dezaketen borondatearen horren arabera. Eta egia da, lehen esan dute, enpresa batzuek borondate handia erakutsi dutela, baina zoritzarrez, beste enpresa asko, ez dute azkenengo 25-30 urtetan inolako borondaterik erakutsi. Hortaz, horren nolabait arautu beharko da. Eredugarri izaten dugunean, segatik ezen dugu eredugarri? Administrazioek ere beraien kontratazioetan bermatu beharko dutelako euskararen ezagutza eta horre nolabait akuilu izan behar dutelako. Beti, administrazioekin biltzen gerean, beti adibide berdina jartzen diogu, eta horretaka kosto zero, alegia, horrek ez duinelako diru inbertziorik eman. Administrazioek beraiek zerbitzua kontatzen dituztenean, hornitzaile horiei eskatzen badiete, bat, zerbitzu guztiak euskaraz eskaintzea. Bi, nolabait egiaztatzea, enpresa edo erakunde horiek, badakatela normalizazio plan bat, alegia urratzak ematen ari direla,
hizkuntzaren berreskurapenean edo hizkuntzaren sustapenean, horrek ez dauka inolako kosturik eta horrek iraultza ekar lezake lan munduan. Azken finean, eta ere gehiago, krisi egoera batean, enpresek kontratu horiek behar dituzte, zerbitzu horiek eman behar dituzte, eta azkenean nolabait behartzen da izan, baina zentzu positiboan, alegia ez da zentzu impositibo, zentzu impositiboan, bezik eta positiboan. Eta erlako politikek, alegia, inolako kostorik eragiten ez dutenak benetan, iraultza ekarriko lukete. Hortaz, esan bezala, gurea izan da apur bat, hasierako hausnarketa, etxe barruan egindakoa, lehen esan izuet, bost edo lan aholkularitzen sektorian dabiltzan hainbat enpresekin egindakoa, urrengo hilabeteotan gure asmoa da, hemen agertzen diren eta beste hainbat eragilerekin bilerak egiten nolabait, oinarri hauek partekatuta ekarpen zehatzak jasotzea, alegia, gure ustez, gure azterketa, nahiko objektiboa da, eta kontua da, lehen esan bezala, lan munduan, mehetan, iraultza egitea hori gehiagi da, baina bai, urratzera eginkorrak eman behar dela. Hortaz, gure asmoa izatekia aurrengo hilabetetan definitzea, bai, enpresei dagokienez, sindikatuei dagokienez, hemen falta diren beste eragile batzuk. Esan daitezke elkargo profesionala, garapen agentziak, enpresai elkargoak badaude, euskalgintzak beira ze funtzio bete behar duen, lehen esan dakoaren gatik, lan mundu euskalduntzea ez da bakarrik euskalgintzaren funtzio bat, lan mundu euskalduntzea guztioi dagokigu, eta orduan, hor dauden satelite eta eragile guztiak ekarri behar ditugu gurera, eta benetan guk egin duen aurrikuspen hori, hemendik eta 10 urteetan zenolako baldintza ekonomiko, sozial, juridiko eta politikoak egon beharko lirateke, benetan urratz eraginkorrak eman daitezen, espero dezagun hola izatea. Eskerrik asko.